Ezerezetik bezala, baina batez ere behetik gora, herritarrok sorpresa eman dugu. Maiatzaren 19-tik 27 handiena bizitza dela aldarrikatuko dugu kalean eta elkarrekin. Az dadila festa. Bizitza da handiena kanpaina, borroka sozialen aste hau, herri mugimendu eta sindikatu mordoaren indarren bateratze hau baliatuko dugu egunero zapaltzen gaituzten horiei aurre egiteko, herri boterea eraikitzen jarraitzeko. Herritarron gehiengoaren aurka eta gutxiengo baten alde inposatzen dizkiguten politika eta erabakiei aurre egiteko astea izango da hau. Horren adibidea da, 78ko Euskal Erregimeneko indar politikoek inposatu nahi diguten turismo eredu suntsitzailea. Turismo politika horren aurka, hainbat herri ekimen garatu genituen Donostian joan den urtean. Eta zein izan da herri protesta horren aurrean instituzioek emaniko erantzuna? Batetik, hotel bat okupatu zuten 20 bat gazte donostiar auziperatu dituzte. Bestetik, herritarrak zigortzeko isunak iristen hasi dira. Eta azkenik, inolako lotxari gabe, agintariek diru publikoa xahutuko dute turismoaren munduko erakundearen batzarra Donostian antolatuz. Herritarrez trufatu dira berriro ere, eskandalo bat da. Nola ulertu horrelako jokabide arduragabea Donostian, hain justu turismoak itota duen gure hirian? Desastre horren aurrean, herritar guztiei egiten diegu bizipoza hartu eta kalera ateratzeko. Kalea guztionak direla ozen esateko, eta ez kameraz bete eta bertan aurrez baimenik eskatu gabe biltzen garenean polizia bidaltzen duzten instituzioetako jauntxoena. Aste oso bat ekimenez josiko dugu. Kolorez jantziko dugu Donostia, elkartasunetik, alaitasunetik eta herritik borrokatuz. Astebeteko kanpaldi bat egingo dugu horretarako. Astebeteko kanpaldi bat abiatuko dugu. Eta herritar guztiak deitzen ditugu arratsaldero zazpiterdian egingo den asanbladan parte hartzera. Etxean eta desanimatuta nahi gaituzten arren, kalea bizi-bizirik dago, bizi-bizirik gaude. Gainean dazkagun hauek nahi ez badute ere. 60 herri mugimendu eta sindikatuk babesten dugu mugimendu hau. Beraz, instituzioei dei zuzen eta garbia egiten diegu. Herria gu gara, eta antolatuta gaude. Gutako inori eraso egiten badiozue, gutako guztiok erasotuko gaituzue. Herria erasotuko duzue. Zuen bulegoetan herritarrak kontuan hartu gabe hartzen dituzuen erabakiak gure kontra doa zuzenean, eta guk bulegoak baino plazak nahiago ditugu. Bizitza dugu aldarri, eta horren alde egingo dugu. Gu garbi diogu. Ez dugu violentzarik erabiliko, eta espero dugu boteretik ere ez erabiltzea. Lege eta politika injustoei aurre egiteko gure tresnak desobedientzia zibila, kolaborazio eza, ekintza zuzena eta erresistentzia izango dira. Eraikin publiko honetan sartu gara. Urteak direlako hutsik dagoela hiri erdian, herritarren beharrak izugarriak direnean. Eraikin publikoak ez dira administrazioarenak, herriarenak dira. Publiko hitzak ongi dioenez. Horregaitik ireki ditugu ateak eta gardentasun ez diogu. Astebeteko bizitza da handiena kanpainak iraun bitartean egongo garela hemen. Okupazio mugimenduarekin lan egiten duten abokatuek argi diotenez, polizia ezin da sartu eraikin hau desalojatzera epaile baten baimenik gabe. Eta horrekin ere, gutxienez, 10 eguneko epea beharko lukete. Beraz, gu 7 egun egongo garenez, harri jakinarazi nahi dugu sartuko badira legea utziko luketela, eta azken xehetasuneraino dokumentatuko genukela gertakaria. Horretaz gain, gure eskubideen aurka, eraikin honetatik botatzea erabakiko balute, kanpaldia egingo genuke hiriko plazetan. Beraz, 2 aldiz pentsatu dezatela egin behar dutena. Izan ere, Donostiako udaltzaingoek, ertzaintzaren laguntzaz, burutu dituzten 3 azken kaleratzeak legez kanpokoak izan dira, eta erregimenaren prentsak gertakari larri hauek izkutatu baino ez ditu egin. Gauzak horrela, aste hau eta bere planteamendua babesten dugunok honakoak gara, orden alfabetikoan irakurriko ditugu. Abaraska etxebizitza kooperatiboa. Adi ustelkeriaren aurkako elkartea. Aingura kofradia. Aiuri antiespezista. Aldezarreko gazte asamblada. Alderdi ederreko pentsionisten asamblada. Aman komunak. Amara berriko superxagu jai batzok.
Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako pentsionisten asanbladak. Arrasateko Gazte Alternatiboen kofradia organizatu. Askapena. Azkekintza. Azkoitiko matadero ekintzak. Bakea eta duintasuna. Bizilagunekin plataforma. CDR Tolosaldea Goierri. CNT sindikatua. Diario Fatxo. Donostiako asanblada feminista. Donostiako ikasle abertzaleak. Donostiako komite internazionalistak. Donostiako zinemaldi alternatiboa. ELA. SK sindikatua. Eguzki. Ernai. Erraustegiaren aurkako mugimendua. Eskifaia kofradia. Euskal Herrian euskeraz. Euskal Herriko bilgune feminista. Pirestone. Gelditu metro antiguo. Gipuzkotik. Groseko asamblada feminista. Groseko jai batzordea. Guardetxea. Gune abaltzen. Azten kultur egitasmoa. Ondarpe Groseko auzo elkartea. Hotel gehiago ez. Jaizkibel herriarena. Kalera. Kimera antiespezista. Kortxoenea. Lab. Langileen babesarea. Letaman gaztetxea. Manu Robles Arangiz Fundazioa. Marruma kulturalak. Olatuko. Ongietorri errefuxatuak. Oraingoan bai. Oñatiko Antixena gaztetxea. Plaza feminista. Pototak asanblada feminista. Potogarriak Arrasateko talde feminista. Salatu. Sare antifascista. Satorralaia. Zu txikian elkarte feminista. Txantxarreka gaztetxea. Txitsibitxeak Antiguako talde feminista. Zergatik ez.